Bueno, ba, ene kanta proiektua azkenean umentzako abestiak dira eta abesti hauekin batera dantza proposamenak ere egiten ditugu eta CD-a eta DVD-a daukagu hortarako. Nola sortu zen? Ba, izan du zen, bueno, Iruñerrikoak gara eta izan du zen ba, behar batetik abiatutako proiektua, bai? Euskeraz umentzako gauzak behar genitula pentsatzen genuen edo ikusi genuen eta horren ondorioz ba, ene kantak sortu zen. Eta lortzen den dirua euskararen alde lan egiten duen elkarte edo asoziazio batentzat edo izaten da. Aurten Astronauta DVD CD berria ekarri dugu eta horrekin batera ere kutxa. Eta kutxaren barruan hori DVD-a CD-a izango ditugu eta bokan rola edo bokatak edo askaria biltzeko trapu bat. A ber, lehendabiziko lana saldu genuen ba etxez etxe edo bueno, ezagunei saltzen hasi ginen, bai? Baina gero crowdfundingarena hasi ginen erabiltzen edo ba ikusi genuelako Euskal Herria ere herri oso soziala eta oso lagunkoia delako ere bai, ez? Da horretara gainera oso ohituta gaude, ez? Laguntza ematen. Eta orduan ikusi genuen ere bide bat zela, ba produktu bat ezagutzera emateko, ez? Orduan crowdfundingarena, ba hori, azkenean da jendeak zuregan jartzen duen konfidantza, ez? Ikusten da. Aurretik erosten du ezagutzen ez duen produktu bat eta gero ba etxean jasotzen du beste prezio berezi batean bueno, nolabait saritu egiten zaio modu batera, ez? Ba, privilegio txiki hori dauka, ez? Etxean jaso du Astronauta ba dendetan baino lentxeago, bai? Oianetik badoaz animaliak handiak da txikia. Lehen esan dizudan bezala, ene kantak proiektua saltzeko produktu bada, ez? Euskararen aldeko produktu bada, eta orduan asko interesatzen zaigu ezaguna egitea, ez? Eta bide bat da, ba, jende ezaguna gonbidatuz, eta jende hori bueno, kantuan jarriz eta dantzan, ez? Eta orduan, ba, hasieran hasi ginen, ba hori anaiari esaten, nire ondoko bezinoa futbolaria da, esango diogu kantatzeko mesedez, nik bertsolari bat ezagutzen dut, eta bueno, orduan hasi ginen gure ezagunen bitartez. Eta gero ja, ene kantak haundituz joan den enean, orduan ja jende famatuarekin harremanetan jartzea berrexago izan zaigu, ez? Ba, kantaztea ez da inbeste, baina dantzan jartzearena oso zaila da. Gu geuk ere sufritzen dugu momentu hortan, orduan ongi pasatzen dugu, baina momentu nahiko zaila da. Orduan ezezko batzu jaso ditugu, baina gehiago dira baiezkoak. Astronauta trompeta flauta, nora zoa zan despistauta, hori